karpape derronetara etortzeagatik, bi eguneko festen ondoren, oraindik ere igande arratsalde bat gurekin pasatzeko indarrak gorde dituzuelako, eta, Iseke komentatu du hau urteroko saioa dela, orduan, ohitura onak ez direla galdu behar, eta hementxe gatoz, gozatu eder bat hartu dezazuen, eta hartu dezagun, guk ere, eta horretarako, nire ezkerretik hasita Alaia Martin, Maialen Akizu, Inigo Marcesidor Mantxi, eta Beñat Gaztelumendi. Eta ni baino hobeto ezagutuko duzue pianoko artista, Ixak Arruti. Luzatu gabe, agur erronda pare bat edo, botako duzue. Handiz jarri genuen atsegalderako Ixa, arratsalde on egin dezagun begiradekin brindisa. Kantu zalaitu nahiko genuke igande atxalde grisa. Gorka Urbizu jarri digute karpantelonero gisa. Urbizu teloneroa eta hemen ze espera. Batzuk zerbeza kalimutxoak, bestek janpersta palmera. Gaurko unea ze momentu den jakiteko gai ezkera. Larunbataren biharamuna edo astelen bezpera. Esan digute seirak badira, ta hasi zaitezte benga, ta egin dugu gure arteko ta entzuleen zerrenda. Bestetan txosna alde hontan ta jarduna hor izaten da. Ea saioan norantza ere ez zaigun aldre besten bat. Auzo honetan nunbait dituzte musikatuak atsegin. Ixakek lehen aldiz behar du piano batekin egin. Txosna ere aldez aldatu dute jendea konforma dedin. Guk ere horixe egingo dugu urterokoa desberdin. Hala ere ilusiorik behintzat ez zaigu faltako. Denok karpape hontan sentitu gaitezen barne ez kanpo. Igandea da festa maiera pena astelenerako. Guk ere honena beti uzten dugu justu bukaerarako. Bada ez bada egiten dugu beti bukaeren alde. Zerbeza nahiko merke da hemen eta bertsoak debalde. Auzo bat bezain karpa eder bat izaten da atxegalde. Ta gure hitzak balio beza atxekin ta atxegabe.
erraik ez balitzan, umore pixkat sortuko aldegu ez gaude eta elizan. Geure alea jarri nahi dugu atxegalden auzo gintzan. Festa hauetako aje handiena ez dadin gurekin izan. Karpapea da elegantea, giroa ere bikaina, bertso saioa debalde eta 2 euro terdian kaina. Gaur abuztuko azken igande arratsaldea da baina, hemen indarra bilduko dugu oso-osorako aina. Mila esker hause ginen gure arrazoita zalantza, atera nahiko nuke hasierako arantza. Etxita begiratu arren erraustegirantza, mugitzen den herrian beti dago esperantza. Mugitzen den herrian beti dago esperantza. Lehen Chiago festaz egin didaten ez galde, esan gabe ez dut nahi hemendik etxera alde. Bihotzean daramat ta zainetan atsegalde, betidanik egon naiz auzo txiki handien alde. Betidanik egon naiz auzo txiki handien alde. Buen txaloz du